Ongi etorri guztioi Berbetaneko denboraldiaren azkenengo saiora. Gaur Berbetan izango gara aktori arabar batekin. Hortzai Antzerki Eskolan ibilitakoa eta El Guardián Invisible eta Ane pelikuletan ateratakoa. Azken honekin gainera emakumezko aktore onenaren goia saria jaso du aurten. Gaur Berbetan izango gara Patricia López Arnaizekin. Guazen! Kaixo Mireia, kaixo hemen gaude Joritzekin, kaixo Albarekin gaude eta hemen Ikerrekin gaude eta galdera batzuk erantzungo ditu. Ezagutzen duzu Patricia López Arnaiz aktore gaztistarra? Bai. Bai, ezagutzen dut. Ez dut ezagutzen. Ezaguna egiten zait. Bai, ezagutzen dut. Eta badakizu Koldo Mitxelenako ikaslea izan zela? Ez nekien oso interesgarria iruditzen zait. Bai. Ez nuen ezagutzen aktore bat izan zela. Ez dut, ez. Ez nekien. Eta ikusi duzu Ane pelikula? Ez dut ikusi. Bai, nire lagunekin joan nintzen zinemara ikustera. Bai, sonatzen dit, bai. Ez baina ikusteko asmoa daukat. Ez. Eta gustatu zaizu? Bai, oso polita iruditu zitzaidan. Bai, bere amaren eta alabaren erlazioa gogoratzen dut oso ona zen. Eta badakizu emakumezko aktore onenaren goia saria irabazi duela? Gogoratzen naiz orain bai. Bai, oso harrigarria iruditzen zait. Orain bai ezagutzen dut, bai, badakit zein den, bai. Ez. Bai, nekien. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aupa, Patricia, egunon? Kaixeneko, egunon. Zer moduz? Ondo, pozik eta bai, emozionatuta bizka bat hemen Koldon egoten. Ikasleen bizitza oso gogorra da, badakagu bizitza oso gogor bat, denbora guztian ikasten, ordu asko, eta hortarako edate ditugu kafe ugari, hartze ditugu, hor, ez natuta egoteko. Zuru gustatzen zaizu kafea? Bai, gustatzen zait. Eta hartuko zenuke kafeetxo bat nirekin? Bai, mesedez, bikoitza. Mesedez hartzeko, usazartzeko kafea. Eskerrik asko. Hasteko, zorionak irabazi duzun goiagatik, ez? Aurtengo goiagatik, Ane pelikula izatagatik protagonista. Espero zenun saria, edo... Goia? Bai. Hasiera batean ez. Osea, zen txantxa bat, ez? Grabatzen ari ginenean esaten genuen, bueno, goia ematen digutenean, ez dakiz zer, no? Beti horrela. Baina gero egia da, nola beste sariak egon ziren lehenengo, Forqué, Feroz, Díaz de Cine, eta horrela, harrituta hartzen dituen, baina banekien aukera zegoela. Baina azken momentuan, oraindik pentsatzen nuen, beste kideak oso lan politak zeuzkaten eta etzen erraza. Baina, nominatuta egotea, jazten amets bat horre egotea zen soroa. Izan zen gala desberdina ez, etxeetatik izan zen, ezen izan hor antxokian egiten den bezala. Urtero eta nola izan zen, hor distantzia moduan egotea. Emozio berdinarekin izan zen zure lehenengo goia sariak, edo egon zinen sari? Nola egon nintzen Forqué sariaren galan eta Ferozen galan bebai, baneukan, hori galaren aia baneukan bizita. Barkatu nire euskera. Baina, gertatu zitzaidana, bi horietan izan zen eszenarioa igotzearena oso gorra izan zela denetzat, oso larria, ez dakit, oso benetan, nervioso jartzen nintzen, nekien hitzein ahal izango nuen, zen zerbait bihotza ateratzen zitzaidan ahotik. Eta bazegoen zerbait emozionatuta nengoela sariarekin, baina gero igotzea eta hor hitz egitea eta guzti hori oso urduri jartzen nintzen. Orduan, goietan disfrutatu nuen pilo bat. Zegon ginen hor intimitate batean, taldearekin, nire lagunak etorri ziren, lagun pare bat, orduan, hor geunden Burgoseko granja batean, etxeak zeuden, eta hor geuden tipo komuna,
Eta polita izan zen horrela bizitzea. Gainera, ez zegoen hori eszenariora igo behar, orduan pixkat lasaiago. Bai. Bueno, gure ikusleentzat, Patrizia ikasi zuen Koldo Mitxelenan, ikasle hoia da. Eta nola da hemen egotea berriz ere bueltan ikustea irakasleak, baina gainera etortzea itzit, famatu bezala. Bueno, Bai, hombre, famatua esan aldu, pasarela ez? Bueno, ez dut horrela bizitzen, bai, hombre, gauza kuriosoa da, etortzea entrevista bat egitera nire institutora, eta suposatzen dut horregatik dela, ez, Goiarena eta guztia. Baina ni itzuli naiz Patrizia, ona, nire ikastolara, nire institutora, eta nintzen hemendik pasatzen ordutik, eta pasa dira 22 urte bukatu nuela ni hemen. Osea, izan da, gauzak gogoratzen hor, bankuak ikusten nola patioan ateratzen ginenean, hor bankuetan esertzen ginen, goxokiden da bat zegoen, eta hori, Virginia eta Oskar ikustea ezagutu ditut, niretzat da nire bizitzako parte bat ez dudana oso ondo gogoratzen. Nire, nola esaten da adolescentia, nera bezaroa. Bai. Eta, bueno, bai polita, emozionatuta, eta gogoratzen dut, kafeei buruz nola jartzen nintzen, batez ere, batxillergoa egin nuenean, superzaila iruditu zitzaidana, eta lan pilo bat egin behar zela, orduan, ez dakit orain, baina orduan zen superintenso, eta gogoratzen dut gauak pasatzen kafea hartzen, ikasten nuen pilo bat gauez. Orduan, goizez etortzen nintzenean azterketa egitera, etortzen nintzen hori komunera joan behar nintzen korrika, porque estaba descompuesta. Bai, kafeena gogoratzen dut pilo bat gauak, lehioan, hor nire mahaian, lehiotik ikusten kalea, ez zegoen inor, hori, gaueko 3 edo 4 nengoen ikasten, kafeak hartzen, Batxillergoa eta gero ikasi zenun publizitatea Euskal Unibertsitatean, eta nola hasi zinen antzerkian? Begira, ni egin nuen karrera, hori, 18 urtekin aukeratu behar duzulako zer egin behar duzun zure bizitzarekin, eta ni ez nekien. Neukan bokazio argi bat. Orduan, paperak bete behar dituzu, hor pentsatzen zer egin dezaket, nekien. Orduan, azkenean, publizitatea egin nuen, baina zitzaidan gustatu. Bukatu nuenean izan zen, agur, badaukat tituloa, amaita, hau badago eginda. Erasmus bat egin nuen, oso polita, Italian. Eta itzultzerakoan, hori, zure bizitza guztian zehar egon zara ikasten, eta oso arraroa hori bukatzen denean, dauzkazu hori 23 urte, uste dut nituela, zure bizitza osoan zehar zegoen hor ikasketena, eta baparean hori desagertzen da, eta geratzen zara hor, nire kasuan enekien zer egin, nengoen hor supergalduta. Orduan, hasi nintzen, jun nintzen Granadara bizitzera, eta, kamareroaren egiten, enekien oso ondo, esperientziak hartzen. 20 urtereko, 23, 24 urte horietan, gauzak esperimentatzen dituzu, eta, bueltak ematen mundutik, ez da. Orduan, gauza izan zen, itzuli nintzela Gasteizera, eta apuntatu nintzen antzerki eskolara, ni sentitzen nuen, neukala hor, badaukazula energia bat barruan, nahi duzuna kanalizatuta ez dakizu nola, ni saiatu nintuen gauza asko, eta jolazten nuen argazkiekin, margotzen, kantatzen, talde batean, hor bilatzen ere medioa, ez? Eta antzerkia frogatu nuenean, hor aurkitu nuen leku bat oso divertigarria zena niretzat, oso ez bakarrik divertigarria, ere bai pixkat trascendente, laguntzen dizu zure burua ezagutzen, eta nire lekua aurkitu nuen. Hori da, igual publizitatean ezen nuen aurkitu lekua. Hori da, bai. Eta, baina antzerkia, sinema eta hori guztiak txikitatik deitu, arreta deitu zizun? Edo ez, edo izan zen? Ez. Ez. Inoiz ez dut pentsatu aktore izan zen momentu batean, zure bizitzako momentu batean? Izan zen, esperientzian, ez zen idei bat. Ezagutzen ez duzuna, azkenean idei bat da. Ez neukan idei hori aktoresa izan nahi dut edo zinema egin nahi dut, esperientzia izan da. Frogatzen gauzak, hori, kantatzen, margotzen, antzerkia batean, hemen ondo sentitzen naiz, antzerkia egiten dut,
Ni nire lanak neuzkan lan egiten nuen jantoki batean, ikastola batean, Kabalgan ikastolan, hor jantokian, zaintza egiten nuen goizez, eta gero El Dorado aretoan lan egiten nuen produkzioa, kontzertuak produzitzen da. Azken urteotan horretan nenbilen. Eta antzerkia zen niretzat, denbora libre neukanean, formazioa egitea, gustokoena zen. Orduan, pixkanaka nire representantea ikusi ninduen antzerkia egiten eskolan, interesatu zen, deitu ninduen lehenengo kastinerako, eta horrela pixkanaka, joan naiz gauzak egiten, baina benetan duela, ez dakit 4 urte diren edo 5 urte, ja ikusi nuen gustatzen zitzaidala. Lehenago, zinemarena eneukan oso argi. Ze azkenean, joaten zarenean eszena bat egitera, oso gogorra da. Osea, joaten zara, ez duzu inorez agotzen, zaude hor nire esaldia esatera, eta ez dizute zuzentzen, osea, zaude hor superbendido. Baina lehenengo pertsonaia bat, mamiarekin, istorioarekin, hasi nintzen, ikasitako lenguai bat erabiltzen. Orduan, batean esan nuen, badakit pixka bat nola mugitu hemen, ez? Eta hor ja ikusi nuen gustatzen zitzaidala, eta hortik ja agertu da. Eta orain ikusten gaituzte batxilergoko ikasleak eta hautatu behar dute ze egin nahi duten. Zu esan duzu, egon zinela nola galduta, oza, ezenekiela ze egin. Ze aholku ematen diezu ikasleei? Begira, nire aholkua da egitea benetan gustokoa duzuen gauza. Ze nire gertatu zitzaidana izan zen, enekien zer egin eta pentsatu nuen lehenengo gauza izan zen arte ederrak egitea, ze, kreatibitatea gustatzen zitzaidan, orduan, hau uste dut dela horren gertuena, karrerarik gertuena, ez? Baina nire gurasoek esan ziaten, polita da, ondo dago, baina gero lan egiteko, pentsatzen dut, beraien beldurra zen, eta ulertzen dute, eta niretzat ondo egon da horrela, baino. Azkenean, uste dut, asko gertatzen dela, lehenengo karrera egiten duzu gurasoentzat, edo badaukazu beldur bat ez duzu ezagutzen merkatua, nola funtzionatzen den lana, nola den merkado de trabajo, eso. Orduan, beldur horrekin askotan hartzen ditugu gauzak, dena ideiak dira, ez dakigu benetan. Orduan, niretzat aholkoa da benetan egitea gustokoa daukazuena, osea, disfrutatzen duzuena. Eta orain sartuko gara pixka bat zure lanekin, zinemako lanekin, pelikulekin eta seriekin, zen irabazi duzu Goya, baina irabazi baino lehen lan ugari egin dituzu zinemarloan. Zein izan zen zure lehenengo aktore lan? Gogoratuko duzu. Izan zen 80 egunean. Gomendatzen dizuet, oso pelikula polita da. Hau da, Moriartyen lehenengo fikzio filma. Moriartyak dira, egin dutenak Handia, Loreak, La trinchera infinita eta orduan. Beraien lehenengo filma oso historio polita da, benetan, pelikula txikitxo bat da, baina oso egiazkoa da, benetazko historioa, eta aktoresak daude, eta da historio bat, bi emakume aurkitzen direla 60 urteekin, un reencuentro, eta, hor, beraien erlazioa oso polita da, gomendatzen dizuet. Eta hau izan zen, ze hori nire representantea ikusi ninduen antzerkian, eta deitzen ninduen, Patricia Bidali argazkiak, saiatuko gara mugitzen, eta ni enekien zinema egin nuen, orduan zen, ez dakit, hor demoratzen da gauza. Orduan, esan zian egun batean, aizu, daukat film bat oso polita, kontatu zian historioa, etor zaitez eta egingo dugu froga. Eta hori izan zen nire lehenengo froga, lehenengo castinga, eta izan nuen hori la suerte del principiante. Uste dut, suposatzen dut nola, hain berria zaude, igual oso fresko zaude, orduan, joaten zara hor, frogatzera, ez dakizu oso ondo, eta hartu ninduten. Eta, izan zen oso jende majua da, beraien zinema asko gustatzen zait, baina ez nuen hain ondo pasatu zen ni oso urduri nengoen, oso. Lehenengo aldiaz. Baina pelikula oso polita da, Geroago egin zenun Miguel Unamunori buruzko filma Mientras que dure la guerra,
Eta, bueno, filma hori izan zuen pasain urtean uste dut izan zituela sari ugari, izan zen Netflixeko, ez? Movistarreko produkzioa. Barkatu. Bai. Movistarreko produkzioa izan zen. Eta, horrako filma handi batean, famatu egin zen filma batean, lan egitea nolakoa izan zen, esperientzia zen eukala? Ez zen zaila izan. Ze Amenabar oso tipo jatorra da, oso jatorra, oso giro ona esartzen du rodaietan eta oso majua da. Orduan, lasai zaude. Azkenean, gertatzen dena da, igual, ametxe egiten baduzu zerbaitekin ideia hori da, Amenabarrekin lan edo Karrel Jalde, ez dakit zer, no? Eta gauza da, gero, ailegatzen zarenean, gauzak dira haragia da dena, esan nahi dut. Azkenean zaude beste pertsona baten aurrean eta beste pertsona hori beste pertsona bat da. Naiz eta famatu izan, azkenean pertsona normalak dira denak. Orduan, beraiekin harremanak oso errazak izan ziren, Karra Lejalderekin egin behar nuen, nire aita zen, eta gero zegoen Itziar Aizpuru egiten zuela zaintzen ginduela, eta gero nengoen Inma Kuebasekin dela, maravillosa. Orduan oso erraz izan zen, lehenengo egunean ailegatu ginen, eta ja familia sortu zen oso erraz, hitz egiten ezak zen, konfidantza giroa sortu zen, eta pertsonaia oso polita zen, eta oso ondo idatzita zegoen. Orduan, erraza izan zen. Guzti hori baldin badago zurekin, lana oso erraza izan daite. Orduan izan zen lan eroso bat, ez? Ondo pasatu zen nuen, bestean zeunden urduriago. Eta gero, zure kideak aktore eta aktorisa onak baldin badira, oso erraza da lan egitea. Ze benetazko pertsona bat daukazu zure aurrean, egiarekin hitz egiten. Orduan, bakarrik entzun behar duzu eta begiratu behar duzu beste pertsona jartzeko modu horretan, benetan hitz egiteko. Gero bebai atera zinen RTV-ko La Otra Mirada seriean, eta serie feminista bat izan zen, kontatzen zuen pixka bat internado bateko bizitza, emakumezko internado bateko bizitza, eta nolakoa zen garaiko bizitza, eta nola zure pertsonaia, Teresa, nola purtzen zuen eskema guztiak. Nolakoa izan zen horrelako pertsonai bat egitea, pertsonai protagonista egitea serie batean, eta izatea hain desberdinak, eta aldea bazen garaiko pertsona normalak bezala, eta zure protagonista bazen nola apurtzen zuen guztia. Nola izan zen hori egitea? Lana hasieran oso gogorra izan zen. Oso gogorra. Hasieran nijo nintzen Madrilera bizitzera eta hasi nintzen, nire pertsonaia lehenengo temporadan dago denbora guztian. Orduan, egunero lan egin behar nuen eta, zineman eta telebistan jornada oso luzeak dauzkazu batzutan, 11 ordu zaude lan egiten. Eta gogoratzen dut, hasi nintzela oso nekatuta zegoen horren beste serie baten promozioa egitea, astebete oso gogorra, orduan hasi nintzen kau. Eta, gogorra izan zen hori oso nekagarria zelako alde batetik, eta bestetik, badaukazu hor erresponsabilitate bat zure gainean, igual enintzen sentitzen oso ziur zer egiten ari nintzen, egiten ari nintzenaz, enegoen oso ziur, orduan, baina gauza da oso pertsonai divertigarria zela. Orduan, ze gertatzen da, nola egunero zauden, ordu guztietan, azkenean zu zaude hor etxean bezala. Zaude super eroso eta super lasai, ze da eguneroko. Azkenean, gauza guzti hauek urduri jartzen zaituzte eta guzti hori ez direlako oraindik familiarrak. Baina behin eguneroko gauza bihurtzen denean, bada beste edozein lana bezala. Orduan, ni kamareroa nintzenean, lehenengo egunetan tabernan nengoen horrek pizkat, baina gero, hilabete bat pasatzen denean, zaude horrek zure taberna da, ez? Gauza bera. Orduan, han, uste dut oso nahi zen pertsonaierako nola sentitzen nintzen, hor, giroan, ez? Orduan nengoen hor, egiten, ez dakit. Eroso, oso eroso. Eta lankideak, uste dut, bazeudela hor aktore famatuak, ez Macarena García gogoratzen dut, Los Javis ere bai ateratzen dira batean. Nolakoa izan zen
horrelako Ba, pertsonaiekin lan egitea? Oso polita ere bai, Makarenarekin superlagun minak egin ginen, eta berarekin adibidez gertatzen zitzaidan, egin genuen konexio bat hori barre egiten genuela, eta badakizu klasean gertatzen da hori, saltzen zaizunean barrea ezin duzula gelditu, eta nola ezin duzu barre egin, ezin duzu gelditu. Ni gogoratzen dut, behin gertatu zitzaidala hemen, klasetik botan induten lehenengo eta azken momentu izan zen. Inoiz ez naute bota klasetik, baina egun horretan botan induten horregatik. Gogoratzen dut kimikak laboratorian gehan dela, eta neukan aurki bat hori bueltak ematen dituzuna, eta zeuden mahai altuak, eta jende guztia horre eserita, eta bakarrik geratzen zen aurki bat, eta zegoen jeitsita, eta ezin zen mugitu orduan, eserin nintzen maia hemen, una tonteria. Baina maia eta horrela nengoen, eta jende guztia eserita da zin nintzen. Bai, que gauza da, que ezin duzunean nola ezin duzu, te da el ataque. Eta Makarenarekin horrean gertatzen zitzaigun pilo bat, eta bronkak geneuzkan eta guztiz, era como, benetan, zauden negarra egiten, benetan, baina gero, buelta beren duzu eta badakizu bakarrik begiak konektatzen direnean. Atroz, baina bai lagun asko egin dituen eta horregatik nola egunero zauden, azkenean. Eta gero, ere bai ikusi dut nola estresa daukadanean, baina uste dut hau asko gertatzen dela, estresa daukazunean humorea jartzen da horra tope. Bai. Dela supervivencia, orduan geunden, demora guztian tuntunaren egiten, zen hori, bueno. Baina, eta elkarrizketarekin bukatzeko, itzen dugu pixka bat Ane pelikulari buruz. Iruditzen baldin bazaizu. Konta iguzu labur zeri buruz doa Ane? Ane da familia baten historioa. Gurasoak bananduta daude. Eta daukate alaba nerabe bat desagertzen dela. Orduan, hasten da horrela. Eta komunikazio historio bat da, ez? Hori asko gertatzen dela, nola familietan edo oso gertu dagoen jendearekin nola badauzkagun komunikazio formula pixkat toksikoak edo rolak oso markatutak, ez? Ez dakit, gurasoekin beti horrela hitz egiten edo gurasoak zurekin beti horrela, ez? Orduan, pixkat ikusiko da komunikazio eta inkomunikazio honen inguruan nola ze zailtasun daukate beraien artean eta bidai bate egongo da horren inguruan, pertsonalki. Nola izan da grabatzea zure jaioterrian? Oso polita izan da, bai. Oso polita, gauze askorengatik. Alde batetik etxean ningoelako eta etxean lo egitea lanean nagoenean da excepzionala, ez da gertatzen asko. Bestaldetik grabatzen nuelako bizi izan naizen kaleetan, adibidez, egun batzuk egon ginen hor Aranan, eta hor ni lan egiten nuen, grabatzen ari ginen kale batean, atzekaldean ni lan egin nituen 4 urtetan taberna batean, pura vida ditzen dena. Eta hor nintzen kamareroa 4 urtetan, eta nengoen hor grabatzen, eta dira niretzat, egon da hor nire bizitzan aldaketa oso potentea, orduan dira bi bizitza, pixkat, batzutan horrela sentitzen dut, orduan zen biak elkartzen zirela, orduan lagunak deitzen etortzeko, nire familia etorri zen ikustera nola egiten nuen lan, ekipoa Gasteizko jendea zen, orduan oso familian geunden, oso proiektu intimoa izan zen. Eta euskararen kontua, berriz ere, bueltatzea euskarara eta filma egitea euskaraz, nola izan zen? Zaila. Zeni, Koldon asko ikasten da euskara. Eta oso ondo eta gogoratzen dut, kontrolatzen duela orduan, ez dakit aditzena eta baldintza da hostia, hemen euskara mai oso altua dago, baina gero nire bizitzan ez dut hitz egin euskaraz. Oso gutxi, orduan, geratu zaitor, niretzat uste dut lotan dagoela eta hartu dezakedala ohitura hartzen badut berriz hitz egitera, baina ez nahi sentitzen oso ziur. Orduan segetatzen zen pertsonaia hau zuzendariak nahi zuen oso urduria izatea eta oso azkar hitz egin behar zuen.
Eta baneuzkan parrafada, horrelako parrafadak, euskaraz hitz egin nuela atope, no? Orduan, hasieran hilabete asko aurreago, hasi baino lehen, ni pixkat, preokupazioa neukan honekin. Orduan esaten dion Davidi, aizu, zergatik ez dugu egiten pertsonai bat euskera ikasten ari dela? Karo, pentsatzen nuen, pentsa, zaudela egiten, gainera berak plano sekuentzia asko egiten ditu, ez dakit, hori esan nahi du, ez duela mozten. Orduan, zu egin behar duzu, dena ondo aldi bat, osea, behin egin behar duzu dena ondo, baina ez bakarrik euskeraz dena ondo esatea, baizik eta emozio egotea, mugimendua, teknika guzti hori, dena egon behar da, orduan, ni beldurra neukan honekin. Eta beraz entzean, bera, euskeraz hitz egin behar dut, bakizak, orduan, egin nuena, izan zen, hasi testuarekin atope hor, mekanizatu, hilabete, ez dakit, 2 hilabete lehenago hasi nintzen atope euskararekin, eta gero izan nuen coach bat, Gorka, ez dakit nola, dena bizena, supercrack bat hemen Gaiztezkoa, oso ona dena euskararekin, eta horre ondan erekin, eta superondo egin dugu lan elkarrekin, eta asko lagundu duna. Zer eramaten duzu filma honetatik? Gauza pilo bat, baina sorpresa izan da, Osea, alde batetik, begira, gidoia jasotzea ja opari bat da. Osea, azkenean zu zaude gidoiak irakurtzen eta, zerbait berezi aurkitzen duzunean, hori da sorte superona, ez? Osea, zurekin kontatzea horrelako proiektu batean, orduan hor ikusten duzu zerbait gogoak pizten dizuna, no? Gero, grabaketa eta prozesu guztia oso polita izan zen. Orduan, esperientzia oso polita eramaten dut, lana polita izan da, pertsonaia oso polita izan da, niretzat bidai bat izan da, benetazko gauzak gertatzen zitzaizkidan, grabatzerakoan. Lagunak, oso jende politarekin egin dut lan, eta horre onda ekipo superguai. Eta gero, etorri den guztia, guk ez genuena, espero, azkenean oso filma txikia da, ez dauzkazu errekurtso asko, eta askotan gertatzen dena filma hauekin da, hor geratzen direla, ez? Baina, anerena izan da, increíble, oso ondo hartu zuen kritikak, Donostiko festivala hartzeak laguntza oso handia izan zen, zeia kritika ikusi zuen, orduan kritika behin ikusita, hasi ziren zarat asko egiten filmari buruz, eta hitz oso politak idazten pelikulari buruz, eta orduan, horrela hasi da, ez zetarekin, horrela hasi da, egia da, filma egin da handia kritikari esker, orduan, etorri diren sari guztiak niretzat izan da pasotron urte hau, izan da hor, zaudela karrerantzeko bat, ailegatzen gauzetara emozio pila, jendearen maitasun asko jasotzen, hori da pasote, hartzen duzunean sari bat, urrengoa da, mezuak, eta lagunen lagunak, eta zure familiaren lagunen, onda espansiba da oso handia, eta hori oso polita da ere bai. Eta gero lanak ere bai, etortzen dira ere bai lan gehiago, edo propuesta gehiago, orduan, gauza asko. Eta elkarrizketa hau bukatzeko nola ez, galdetu behar dugu, aurratu aldi guzu ze proiektutan sartuta zauden, non ikusiko zaitugun? Begira, lehenengo gauza, agertuko diren lanak, egindak daudenak, dago La hija, pelikula, hau da Kuenkarena, Manuel Martín Kuenkarena, La hija ditzen da, eta hori egin genuen iaz, otsaian, martzoan, hortik. Eta hori Javier Gutierrezekin da, eta hori, ez dakit oraindik noiz aterako den, uste dut aurten igual irailean, ez dakit, ideiarik ez nago zuziu. Gero egin dugu beste filma bat, La cima deitzen dena, Javier Reirekin, hau da Ibon Komerzana da zuzendaria, eta hor egon gara Himalaiako istorio bat kontatzen. Da Annapurnan gaudela, eta da alpinisten istorio bat. Eta gero badaukat serie bat, feria deituko dena, Netflixen agertuko dena, ez dakite igual urtea bukatzerakoan edo, hor daukat pertsonai txikitxo bat, eta gero daukat Mediterraneo filma,
horretan daukat justo sekuentzia bat, baina pelikula interesgarria izango da, Open Arms inguruko historia. Eta orain hasiko naiz grabatzen serie bat Bilbon, Intimidad deitzen dena, hasi gara orain pixkat prestatzen, eta hau Itziar Ituñorekin, Ana Wagner, Veronika Etxegi, Emma Suarez, eta ni, hor gaude bostak. Eta, bueno, historia interesgarri bat izango da, akoso, ziberakosoari buruz, edo, hori bideoak pasatzen direnean, eta horrelako, bueno, ibeko kasua dago, oso interesgarria dena, interesgarria, oso tristea dena, baina pizkat uste dut horren inguruan dagoela seria. Eta gero, korto bat daukat bai, pizkat gaudela hor, mugitzen ari dira datak, lokalizazioa naturala delako eta hostoak ez dira gertu, ez dakit zer, deitzen dela, izena ez dakit oraindik nola izango zen, baina Marta Nietoren lehenengo laburmetraia izango da, bera zuzenduta, bera idatzita, eta da emakume bat, ama bat, seme trans bat daukana. Eta, oso polita dirudi bai. Amaierara bulkatu gara, osaiatu gara barkatu, eta benetan placer handia izan da zu hemen gurekin egotea. Eta, hoberena opa dizugu, jarraitzea hor zure lanekin. Eta, gure ikuslei, hau izan da guztia, zuekin bai, placer bat izan da zuekin egotea. Eta guk, oporren bueltatuko gara, berbetaneko denboraldi berri batekin. Gogoratu, zaindu zaitezte, besteak zaindu, maskara jarri, eskua garbitu, distantzia mantendu. Eta hori, uda oso onak pasatzea, hori, bueltatuko gara, berbetaneko denboraldi berri batekin. Eskerrik asko eta aio. Eskerrik asko.